Bai, bueno, Jokin Espuruk behandiko ordezkaria proposatu zidanean, pixkate proposamena edo proposamen artistikoa horrela jotzea, argitarra ikusi nun pixkat hor arriskutsua zen apostu baten aurrean geundela, ezta? Ze, bueno, ikusten da argi eta garbi, proposamena badaukala perfil transgresore bat, perfil subversibo bat nolabait esateko, eta argi dago honetaz hitz egingo dela herrian eta herritik kanpo, ezta? Baina nik uste dut arriskoak hartu behar direla beti irabazi nahi baldin baduzu, eta getxo noituta gaude azken batean arriskoak hartzera irabasteko gero, ezta? Eta alde horretatik proposamen berri honen aldeko apostua nolabait getxo modernitatearekin lotzeko apostu garbia dela, joera berriekin, joera artistiko eta kultural berriekin, pixkat getxo ere mundura zabaltzeko apostua dela, kasu honetan Argentinarekin, eta baita ere nolabait ere Kopenhageko zineritanekin, eta nahi dugula aize berriak sartzea, pixkat freskotasuna sartzea, kulturaren bitartez, proposamen transgresoren bitartez, eta baita ere abanguardiarekin lotuta dauden proposamen artistiko honen bitartez ere erakarri nolabait horrelako proposamena bilatzen duten turismoan nolabait, ezta? Jakin badakigu hor badagoela turismo bat horrelako gauzak eta proposamenak baloratu egiten ditunak, eta alde horretatik adibidez ekainan aurkeztu izan zen gure sirenoaren, Getxoko sireno hau ere aldundiak bertan egindako Bizkai, Bilbo eta Getxoko proposamen turistikoa aurkeztu zen Dinamarkan, eta oso harrera ona eduki zuen, ezta? Gu nahi duguna azken batean da Getxo modernitatearekin lotzea, Getxo abanguardiarekin lotzea, eta horrela ere bisitanteak erakartzea, eta horrela ere noski gure portu zaharra honetan ere aberastasuna erakartzea gastuaren bitartez, hori da helburua azken batean. Horren ariran komentatu duzu ere berriro udalak hirugarren sektore horren atzean bultzatzen eta hori bisitariak erakartzeko helburuarekin eta baita aberastasuna sortzeko inguru honetan, ez? Bai, bueno, behin eta berriro esaten dugu, ezta? Gure nolabait herriko alde ekonomikoa dinamizatzeko apostu oso garbia da, eta jakin badakigu alde ekonomiko horretan hirugarren sektoreri ostalaritza eta merkataritza oso garrantzitsua direla. Alde horretatik beraz behin eta berriro ari gara proposamen berriak aurkezten ez da garatzen, eta alde horretatik ere portu zaharreri bultzakada bat eman nahi dugu proposamen berri honekin. Ze jakin badakigu honetaz asko hitz egingo dela, nolabait proposamen artistiko hau erakarri egingo duela jendea, alde horretatik eskertu behar dugu portu zaharreko tabernariak egindako apostua gurekin, udalarekin, ze Getxoko sirenoaren pintxoa ere taberna guztietan saldu egingo da, eta horrela proposamen bateratu bat jartzen dugu mahai gainean, eta nik uste dute proposamena oso erakargarria dela, eta alde horretatik ziur nago bisitari asko erakarri egingo ditula, eta horrekin bultzatu egingo dugula, sustatu egingo dugula gure portu zaharrain beste maite dugun gure portu zaharra bostan.